entzuten ditudalako ipuinak eta olerkiak eta entzuten ditudalako, eta entzuten ditudanean dena joten dutezkin, irudimenera. Beste batzutan ikusi egiten ditut, gertatzen diren gauza asko, eta pertsonaia, eta letzea. Eta horiek, adi egon eskero ikusten ditut zu, eta gero dena juten dira, horiek ere irudimenera. Eta batzutan, usainduen egiten dira gauza asko, usaintzen dira sekretuak, usaintzen dira... Usaintzen dira onak. Pixa! Baita ere. Baina baita ere gauza... Eta guztionekin nik egiten ditut ipuinak eta liburuak. Eta batzuk ekarri ditut onak. Baina ez dakipa aterako diren, Aterako aldira. Itxoin. Esan didate, aterako direla, baina ikaratuta daudela. Nik esan direla zaila egoteko, baina nik beraien hizkuntza badakit. Ze beste hizkuntza mota bat dauka. Esan